gauza asko egin litezke. Adibidez, txingoka jolastu. Herriko festetako pregoia eman. Gora Gasteiz! Gora Zeledon! Edo bertxotan egin. Zeledon, 8ko txikian? Lara. Ba, hasi zu. Baina gaur, Euskal Musika Plazari buruz arituko gara. Horretarako, Beñat Goitia musikari eta bertsozalea elkarrizketatuko dugu. Jakin aldizkarirako idatzi duen Euskal Musikagintza SL artikulua abiapuntu hartuta. Eta Benize bere proiektuari buruz ere hitz egingo dugu. Bertsorik ere ez da faltako, Iruñeko bertsoaroko jaialdia eta Ordiziko bertsoafariko bertsoaldiak eskainiko baitizkizuegu. Ongi etorri, hitzetik hortzera SL-ren plazara. Arratsaldeon ta ongi etorri, hurbildu zaretenentzat, beti bezala ilun ta polit, antzerki eskolako ertzak. Gaurkoan ere egingo dugu, saiatuko gara behintzat, saio ederta on bat egiten, zuengatik ta zuentzat. Gasteizen egin dugu hitzordua Beñat Goitia Benize musikariarekin. Euskal Musikagintzaren plazari buruzko artikulua idatzi du Jakin aldizkarirako. Gaur egungo Euskal Musikagintzaren egoerarekin kritiko, argi itzalei buruz galdetu nahi izan diogu, eta baita bertsoarekin duen harremanari buruz ere. Beñat, zer da musikari izatea? Niretzako momentu enta da pasio kontu bat, gusto kontu bat, eta hori nire pixkate ametxe egitea edo eragiten diana, ez? Eta zer suposatu lezake musikari batentzat musikatik bizitzeko pauso emateak? Hori niretako egia esan zientzia fikzioa, ez dut inoiz gogoeta hori egitera iritsi. Nik beti behar izan dut oinarri bat eta gero musika egin, ez? Eta nire kasuan nik lan egin behar dut musika egin ahal izateko, ez? Oto ez da bakarrik hortaz bizitzea planteatzea, baizik eta kontrakoa, ez? Lana behar dudala hortan dirua inbertitzeko eta hori egin ahal izateko, ez? Eta Euskal Musikagintzaren plaza nola dagoela esango zenuke, labur-labur? Plazan nik uste badaudela 4 torero, gero 10 banderillero eta gainontzeko guztia gaude publikoan, ez? Batzuk itzaletan, beste batzuk eguzkitan, baina hori fokoa dago toreroan eta gainontzeko guztia torero izan nahian eta besteak begira. Hitz egin dezagun luze eta zabal horri buruz. Maite minduen eguna omen da, ta batzuk zenbat zirrara. Polimaitasun garai hauetan urrun geratzen da jada. Biko kandeldun afaritatik etortzea plazerra da. Trio elegante bateko kide orgia eder ontara. Trio elegante eta orgia, nolako proposamenak, hortik aurrera komeni dena, ardezala alduenak. Baina maitasun kontuak daude, pozak bezala xepenak, ta inor jeloskor jarri ez dadin, maite ditut ia dena. Hau orgia bat baldin badugu, gora polimaitasuna. Oiana dugu biurria eta biurri baina leuna.
ni izango naiz aingerutxo bat, bizi osoa lizuna. Ta aitor berriz ezer eginez, ta bestena esaten duna. Hasi gaitezen pixkat berotzen gure ahotsak biluzi, elkarri eman belarri ertzera eta hotzikarak luzi. Trioa nola ailegatu dan laugarren bat eta guzi, beste aukerarik sortu artean zuek eskuak igurtzi. Bai laugarren bat helduta baina eserita dago bera. Hausnarketa bat bota behar dut beraz horren arabera. Polimilitik pasatu ginen ta polimaitasunera. Euskal Herria zer pasa zaizu, zer ginen eta zer gera. Naizta dizdiran zegoen oso berso eskaparatea, Aitor etorri mikrora eta zenolako atakea. Euskal Herria ere utzi du ja arrakalaz betea. Bi gauza dira polimilita polimalo izatea. Bada gaurkoan, holtzara ekarrena izan dudan beste efemeride bat ere. 5 urte dira, Zaldibarko zabortegiko hondamendia gertatu zela. Zabortegien gertatutako luizi batek, 2 langile azpian harrapatu eta desagertu egin ziren. Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran. Sololuzeren gorpuzkinak urte eta erdi beranduago aurkitu zituzten. Beltranenak oraindik ez dituzte aurkitu. Zabortegi hartako 2 langile zarete. Eta zabortegi azpitik pasatzen ari zarete azortzitik. Bost urte oso pasatu dira, batzuentzat tramiteko. Ez alda aski denbora Josu, egidena jakiteko. Kamioiean beste behin ere, ta mundua isilpeko. Tamalez biok gertuegi gaude, ez ikusi egiteko. Peajea ere igo egin dute, naizta etzegon beharrik. 5 urte pasa dira hain geldo, guretzat behintzat alferrik. Naizta etxeko izarapean, bota genuen guk negarrik. Jendearentzat ez alda izan, modako gai bat bakarrik. Modatik kanpo sentitzen naiz ni,
bai naiz langile xea. Gertatu zen ta gaur artekoa, denbora lerromea. Zenbat gehiago beharrote da, ohartzerako mendea. Jendeak sortzen duen zaborrak, hiltzen duela jendea. Prejubilatu egin nintzen ni, guztiontzat atxedena. Ta terapian hartu oidugu, etxeko laurok kemena. Gure agenda ez ote dugu, aurrerantz dijoan trena. Ilabetean ahaztu dugu, Valentzian pasa dena. Ez dakite non gauden, ezkutatu. Beñat, Jakin aldizkarian Euskal Musikagintza SL artikulua idatzi zenuen. Euskal Musikagintza sozietate mugatua da, zer da hori? Nik uste azken urtetan hartu duen norabidea nahiko enpresa munduranzko norabidea dela. Pena bada, azkenean musikaren eta artearen kaltetan gertatzen ari den zerbait, ez? Baina bai, gaur egun importanteagoa da ekoizpena edo musika kontuak lantzea baino, behar da garrantzitsuagoa da proiektua inguratzen duen guztia, ez? Marketinga eta salmenta guzti hori ondo diseinatzea, kantu polit bat egitea baino, ez? Eta horrek nola eragiten dio musikagintzari edo euskal plazari? Hor desorekak sortzen dira. Azkenean enpresa munduan jokatzen dakiten horiek azaleratzen dira eta beste guztiak pixkate zokoratuta geratzen hasten dira, ez? Eta hori, pena da, enpresariak musika egiten egotea, ez? Komunikabideetan eta gure belarrietan bintzat horrela gertatzen ari da. Eta artikulua publikatu ondoren, jendeak irakurri ondoren, zesan dizute, oihartzunik izan du? Bai, egia esan pixkat harrituta, hola. Munduko jende pilo batek idatzi dit, eskerrak emanez, ez? Ez da ausardia kontu bat izan, ez? Izan da besterik gabe, ja urtea batzuk daramatzat kontu hontan, eta puntu batera iritsinez izan duena, hau ez gaude gauzak ondo egiten ari, ez? Eta pixkate gainera egoera nahiko larri bezala ikusten dut, ez? Eta esku hartzea bere alakoa ez baldin bada, lorpen asko, orain arte lortu dituen gauza asko, pixka galtzeko arriskuan gaude. Soldautaren fenomenoa ere egunerokoa da eta badirudi hori lortzen ez bada ez zarela musikari ona edo musika talde bikaina. Bai, bitxia da, pandemia osteko kontu bat izan da, gure bizi modua erabat aldatu da, dana dira evento handiak, ematen du galtzen ari zarela zeo zer, ez baldin bazoaz. Eta bai, eta bitartean, benetan garapena, vanguardia, bilaketa guztia, eta bai, etorkizunera begirako jarraipen hori zokoratzen ari da. Gogoa, zapore, goxoa, bazatoz. Gabonak pasa eta lehenengo aste hauek urteko garairik tristeenak direla esaten dute profesional askok. Maialen, azken aldian denaz kexu zara, goibel zaude. Ekain ordea, inoiz baino hobeto ikusten duzu. Eta hasi zatzaizkio galdatzen abertze egiten duen hainpozik egoteko. Gure munduko gainbera da, ekain horren nabaria.
herrian aspaldi dago, korapiloan arian, eta munduak aro berri bat, Trump ta maskekin abian, esan zaidazu ilun honetan nun Kristo dagon argia. Naizta munduan guztia dugun, horren zailta, horren gordin, Trump Netanyahu Musk hor ditugu altzairu misilta burdin, baina Maialen hartu ezazu bizitza pixka batarin, eta argitu zure aurpegia mundua argitu dadin. Nahi nuke baina ezin dut egin, honek esaten didana. Gure herriak nahita ezinean, hiru mundu badarama. Gaztek ezin bizi iata, zartuek ere drama, nere iluntasun hau izango da akaso urten zama. Naizta urteei jarraitu ondoren galdu oizaigun maiz pista, bizitza laitu nahi dut ta hortako dut Snapchat eta Insta. Beraz Maialen egunkaritik kendu zazu begi bista, nire etxean behintzat ez dugu guk ikusten telebista. Ideia ona pantalla itzali, ta isilik gelditzea, baina zuk Insta ta abar esan dezu hitzetik hitzea. Pantalla txiki bati begira, badut horren aditzea, zorionaren klabea beraz, fikzioan bizitzea. Naiz fikzioan bizitzea den denontzako metafora, ta Instagrama den kapitalak ezarria digun droga. Maialen hartu ezazu zure zorionantzako denbora, ta gainontzeko hortaz ahaztu denontzatu beizango da. Gaurko saionek beti eskema bat izan du, azkeneko 9 urtetan. Beti onda txapi, bai ala bai, eta gero antolatu dugu saioa normalean urte horretako herrialdetako sailkapenaren inguruan, herrialde desberdinetan txapeldunak izan direnen artean. Gaur txapi ez dago, azkeneko urte honetan herrialdetako txapeldunik ere ez dago, 3 bersolari handi ditugu, ez dakit inflexio puntu bat dan eman eurreren bidean edo ez, baina hori da errealitatea. Orduan, bueno, eskerrik asko etortzeagatik, zueziate gaurko protagonistak, eta zuentza da mikroa. Txapi urtero izan da hemen, baina aurtengo hankeba, ta txapeldonik ere ez dago naiz gertu izan aukera.
Ia erantzun da geldituko zen askok zeukaten galdera, eta norbaitek ulertu ezpadu, rebotez etorri gera. Frakasatuak ta galtzaileak heldu gara ordizira, gu bezalako prendak bidali behar dira zuzen sasira. Hori bai txapi kontu zibili naiz ta baduzun diztira, noiz baita alkate izan dakoak orain gai jartzaile dira. Gai jartzailetzan jarriko alduak aso etorkizunak, gaur hemen gaude ez txapi fijo ta hiru ez txapeldunak, bi blokeetan bana daitezke bertsolarien bildumak, deiak jasotzen dituztenak ta baietz esaten degunak. Baietz esango lukete denek baietz esaten da zeren, bitan pentsatu beharra dago ezetz erantzun baino lehen. Baina onartu naiz txapeldunez, nola hirurak hemen gauden. Hortuzar ere betirako zenta begira ze pasa den. Eta bietan aitorrerrudun, nik hortantxe uzten dut ino. Aldea dago Estebanetik eta mendiluzeraino. Ea berriro iristen naizen, txapel zar bat jazteraino. Zerrexago da txapela jazten, zubeldia izaten baino. Bai egia da bera izatea guretzat ia mirari, baina alare zuen eskura gatoz hiru bertsolari. Ibilbideak ugari dira, sariak ere ugari. Txapeldun eta isilik baino hobe ordezko kantari. Eki, abilena zarelakoan, kideek zuri eskatu dizute sua egiteko. Saiatu eta saiatu ari zara, baina ez hain erraza eta kostatzen ari zaizu. Bitartean, aira ondo-ondoan duzu itxasita. Egiten duzun gauza bakoitza zuzenduz eta gaizki egiten ari zarela esanez, baina inondik ere laguntzen saiatu gabe. Naiz eta ez dudan nahi, nik taldea mindu. Hemen nabil eskuak ta ezin birrindu. Biharri hartu ditut astindu, justo estalpe hontan euria egindu. Larai, lararai, lararai, euria egindu. Talde guztiak zuri egin dizu kasu, trebea zira omen, ez da embarazu,
konfiantza handiarekin ikusten zaitutzu, eta azken finean txisparik ez duzu. Larai, larai, lai, larai, lai, txisparik ez duzu. Aira ez da nirekin, sobera epelan, ikusita gaurko angularri gaudela, lujan bion bertsoan entzun nun horrela, bi begiradarekin sortu zitekela. Larai, lararai, lararai, sortu zitekela. Saiatzen ta saiatzen, zabiltza luzaro, ta ikusten zaitutzu, ai urduriago. Maialenek ahazoin, hori argi dago, behar ba eman, behar naiz pixkat gertuago. Larai, larai, lai, laralai, pixkat gertuago. Harrotasun handi naikeria eta legea, goizero jantzi beharra baduzu uniformea, esku burdina. Beñat, hemen ari gara Euskal Musikagintzaren plazari begira eta horrelakoetan erakundeen esku hartzea eskatzen da edo zerbait egin beharko luketela. Zure ustez zer da erakundetatik egin beharko litzatekeena? Bai, beti gaude, ez dakit batzuna aitzaki erresa ere bada, ez? Erakundeek zer egiten ez dutela esatea eta nik guztia egin dezakete, baliabideak bertan daude eta hori aldarrikatzen jarraitu behar dugu, ez? Baina nik uste orain erronka gure teilatuan dagoela, ez? Herritarron eta gure Euskal inguru mugimendu honen teilatuan dagoela, ez? Desaktibazio nabarmen bat eman da, azken urteetan hainbat arlotan, eta irizpide kritikoa edo hori ere galdu egin dugu pixkat, ez? Eta nik uste lehenengo etxeko lanak egin behar ditugula Jaurlaritzara joan baino lehen, ez? Eta komunikabideek ze paper dugu honetan? Gaur egun ezinbestekoa, eta zoritxarrez igual gehiagizkoa, ez? Azkenean komunikabideak ere musika munduan behintzat enpresa, management, enpresa horien menpe daude, haien deiaren zai, eta harremana oso estua da, ez? Nor deitzen duen komunikabidera, produktu horri edapena ematen zaio edo ez, ez? Zu musikan hasi zinenetik orain arte gauzak asko aldatu dira? Asko aldatu da, baina Euskal Herria aldatu duen bezala, ez? Gauza batzutan onera, beste batzutan okerrera. Lehen askoz espazio gehiago zeuden, esparru ofizialetik kanpo askoz estena gehiago zeuden, batzuk jebiak ziren, batzuk zuta entzute zuten, eta besteek perritxe eta porrotx, ez? Eta orain denek zetak entzute dute. Hor aldaketa bat egon da, neutralizazio bat egon da, orain dandoa berdinera, eta hori, bereizgarritasun falta hori pena bada, azkenean aniztasunaren kontrako joera badelako, eta gu ere, Euskal munduan horretan erortzen ari garelako. Zu talde desberdinetan ibilitakoa zara, proiektu desberdinak izan dituzu, eta orain Benize proiektuarekin zabiltza, zer da Benize? Benize da nire pertsonaia, sortu dudana, eta horri bariatzen du pixkat musikaren arlo hori garatzeko, ez? Pandemia ostean sortutako zeo zer da, pixkat formatuak ere aukera ematen dit bizimoduan aurrera egin eta musikan jarraitzeko, egunerokotik amestera eramaten dauen pertsonaia. Alda dezagun doinua pixkat, ta alda dezagun gaia, bai baitaukagu zuen herriko, zerbait aipatzeko naia. Azoka zaharra berritu dela,
eta izan da ez baia. Nere iritzia nahi badezue, behingoz bazuen garaia. Egia esan garrantzitsua azoka erosleak lain, ta ekoizleak horregoteko eluke behar hotza gain. Takila batzuk ere hartzeko pronto badauzkate orain, jezin da esan erosoago, egiten da Amazon Prime. Aiordiziko periak badu, bere fama, bere ditxa, garai batean izan omen zen, lehen sektorearen giltza, lona zar batzuk jarri dituzte, hotzez dadin sartu brisa, kalefazioa jarriko zuten, Donostin izan balitza. Ez datoz gaizki lona berriak ta bionboen defentsak, baina ez alda altu egia neiala iruditzen zat. Haundik eritan Egiptok bera arleike adibidetzat, piramide bat egiten zuten pertsona bakar batentzat. Noski batentzat eraikitzen zen, baina ansartu gehiago. Eraikitzeko esklabulanak eginezkero akabo. Nik ekoizlerik enuke nahiko gerora izan esklabo. Taizea ez da hainotza izaten jendez beteta badago. Ta belardia genduna lehen orain asfalto zimendu. Jada baratzak ez omen dauka lehenaina merezimendu. Susmoa daukat kontraesan baten erdian ez algauden gu. Hemen azoka famatu arren, merkatuak agintzen du. Euskararen egoerarekin kezkatuta zaudeten bi lagun zarete. EITB-ko zuzendaritzak goi mailako lanpostu baten eskaintzaren oinarrietako hizkuntz eskakizuna aldatu izanaren salaketa irakurri berri duzue. Etxipenez hartu duzue. Berriro albistea dator ETB-tik, euskera jarri dute lurraren azpitik, eskaera kenduta auskalo zergatik, euskera salbatuko ote den ez dakit, horrela jokatuta erakundetatik, horrela jokatuta erakundetatik.
Gu bitartean begira erakundetara, urrengo sententzita epaitegietara, bide honetan aurrera nola joango gara, eta nola mantendu bizirik euskara, geure telebista ere erdalduna bada, geure telebista ere erdalduna bada. Egoera benetan beltza dugu beraz, ze euskal telebistan eiten da erderaz, udaltzainak dekeju euskeran aukeraz, honi buelta ematea ez daukagu erraz, Laister eskolan soilik eingo da euskeraz, Laister eskolan soilik eingo da euskeraz. Eta geuretzat soilik da hori kaltean, ezin dugu aldatu kolpera katean, udaltzainena ez da kasualitatean, ta iristen denean berriz atakean, ez alduzu igartzen pasibitatean, ez alduzu igartzen pasibitatean. Desmoralizatuta, galduta kontrola, antzaia da etzaigu ezertxo ajola. Jarrera aldazazu ta ikusi ola, seinale txarra ez da izango inola. Bertsoak betetzea antzerki eskola, bertsoak betetzea antzerki eskola. Beteta egongo da horren beste egun, kantatuko dugula guk bertan demagun, bertso gintzatik behintzat behar dugu jardun, hemen batzen badira horren beste lagun, bozgorailu bat dugu erabil dezagun, bozgorailu bat dugu erabil dezagun. Gizartea zentzu askotan asko aldatzen ari dela eta azken aldian komunikabidei behiratuta zenbaterainoko importantzia eta garrantzia ematen ari zaion mundu honen aldaketa digitalari, inteligentzia artifiziala eta, baina isi-isilean dana gutxi asko hortxe ibiltzen gea begira. Eta zuek, biak ala biak ere, ordenagailuaren aurrean jarri eta gaurko saioa zenutela eta galdetu diozue chat GPT dalako horri ondokoaren berri. Ze esan dizue? Sustrai, kolina, kolina, sustrai, bertsolaria aibala,
iruditatik suma dezaket tipo bat luzetar gala. Alere bere ahotsta hitzek, luzea dute itzala. ChatGPTen ez berak sidipen daukaztarna digitala. ChatGPTen ez berak sidipen daukaztarna digitala. Oian aiguaran barandiaran ia denetik dakina. Tesi batean aztertu ditu bersoa eta marketina. Bi alabaren amatxo eta oso bersolari fina. Pena bakarra goierritarra izan nahi eta ezina. Pena bakarra goierritarra izan nahi eta ezina. Denen artean datu bat dago, nahi nukena azpimarra. Zuzen bidea ikasi zuen, baina ez da hortan izarra. Zuzendaritzan ere badabil, zuzentzen da onxamarra. Da kazetari onegia edo oso abokatu txarra. Da kazetari onegia edo oso abokatu txarra. Oian aiguaran literaturan ere omen dute saritu. Jaiotzez dauka azaltxuria inork ez dio txuritu. Bikotea ere hartzaia dauka, ta badu nahiko meritu. Gau ez lo hartu ezindunean ardiak zenbatzen ditu. Gau ez lo hartu ezindunean ardiak zenbatzen ditu. Ta ChatGPTek ere ez daki, kopuruan erantzuna. Beraz sustrairen bertso azterketan heldu bedi oihartzuna. Ate itxusi bat zen torero, ala diogu entzuna. Bere esaldi ezagunena itxua da maitasuna. Bere esaldi ezagunena itxua da maitasuna. Ta ChatGPTek oianagatik ala txibatu dit neri. Gipuzkoako txapelketakin sustraietza zula segi. Bi mamu dauzka Alaia Martin, ta Beñat Gaztelu mendi. Gau ez esnatuta esaten du puntu erdi, puntu erdi. Gau ez esnatuta esaten du puntu erdi, puntu erdi. Beñat, zu bertxotan ere ibilitakoa zara, nola gogoratzen dituzu bertxo eskolako garaiaiek? Ba, oso lagun arteko kontu bat izan zen, institutuarekin lotua izan zena. Ander Solozabal lagun batekin sartu ginen hontan, irakasle baten harira ere. Eta hori, gogoratzen dute oso lagun arteko zeo zer bezala. Eta bertxotan ikasitakoa, bertxo eskolan ikasitakoak balio izan dizu ondoren musikaren munduan? Ba bai, guztia dauka azkenean lotura, ez? Eta, bueno, garai hartan
batez ere hitzak egiterako orduan, garai hartan ikasitako gauza asko, adibidez Amurizaren hiztegi errimatua oraindik ere erabiltzen dute kanturen bat egiteko, errima behar denean, eta garai hartan ikasitako gura oraindik ere erabiltzen dut bai. Eta ondoren, plazan abestera iritsi zinen edo bestelako parte hartzerik izan duzu ekimen desberdinetan? Plazatxoren batean nola egin genuen, garai hartan, baina ostera gehiago gai jartzaile bezala ere aritu nintzen. Bertsoak exigentzia handia zeukalako eta beste bide hori jarraitu duen pixkat. Gaur egun urruntxeagotik, baina nola ikusten duzu Arabako bertsolaritza eta bertsogintza? Pixkat izan zen estandaren garaia, Egainaren azken final hori eta pixkat estanda horren garaia izan zen. Eta ordutik hona Kuadri Arteko bertso txapelketaren sorrera ere ezagutu nuen, horrek kriston ekarpena egin du ez. Eta, bueno, estanda horren ostean ematen zuen ere askoz gehiago etorriko zela, behar bada igual ez da horren beste etorri, baina oso sendotasuna duen esparru bada ez, Araban. Eta hori, Kuadri Artekoarekin eta herrien dinamizazioan eta kriston eragina izan du, eta oso ezinbesteko elementu bezala. Eta zein da zure bertsoaldi kutxuna? Hontan pixkat mainstreama izango naiz, baina nik garai hartatik gogoratzen dute Egainaren finaleko aulkiaren bertsoa, eta ura izan zen pixkat hola harritu edo markatu ninduen bertsoak. Ongiru ditzen bazaizu, entzun egingo dugu. Andoni Egaña, hauxe duzu, bederatziko txikian bertso bat osatzeko gaia, hitz batean. Aulkia. Atsedena hartzea, ez dugu kalteko, eta hori lortzen da, bera tarteko. Aulkia gauza ona da, bila joateko, naiz aspaldian hemen, gu gauzkan menpeko, hainbat ikusteko, edo erosteko, Ikean bai lepo desberdinak seko, baina ezetz txikirik behiak geizteko. Baina ezetz txikirik behiak geizteko. Beldurra ematen du berria den denak. Ekartzen dizkigulako batzutan problemak, baina onak izan daitezke inbentu gehienak, bai konservadoreak askotan garenak. Ikaratu altzaitu oholtzak sekula. Pentsa denei bildurra ematen digula, izaten da dardara zotina ez dula, jarriten teta kantatu ta ongi disimula. Beldurti izateak badu alde ona. Ez beldurra denean mina ta sakona, beldur ez ere gina da jakina persona, baina hortik etzaio heltzen zoriona. Mundua ere dabil nahiko beldurgarri. Hankaz gora ta ezin dugu zuzen jarri, igual iraultzaren bat behar dugu ekarri,
Eskerrik asko, Maialen. Beñat, eta orain musikari lotutako ze proiektu duzu esku artean edo zerekin zabiltza? Ontxe bertan asmoa da Benize beti aktibo jarraitzea, baina banabil horren paraleloan beste proiektutxo bat egin nahian. Oandik ezin dutela ezer esan, nahiko berde daukadalako kontua, baina bai, seguraski beste gauza paralelo bat, gauza serioago bat, bai, ilunago bat ere egiteko asmoa daukat. Beraz, beti musikarekin loturik, sortzeko gogoz eta irrika horri eutxiz. Bai, azkenean niretzako motivazio iturri bada, sormenak hori, autoerrealizazio aldetik ere asko ematen dit, eta nik uste hori, espero beti bintzat lotuta egotea. Eta musikari izan nahi duen bati, zer esango zenioke? Ez dakit. Ikusita nola dagoen kontua, lehen aipatu ditugun kontu guztiak ikusita, nik gomendatuko nioke musika eskolara joatea garrantzitsua dela, baina behar bada garrantzitsuagoa dela gaur egun enpresarialez edo ikastea. Orduan, bi bide horiek ondo zaindu ditzala. Beñat Goitia, eskerrik asko, eta plazetan ikusiko dugu elkar. Gloria, zuei, eskerrik asko. Nere galdera Amets Hartzoius egingo nion, eta bere bertsolari favoritua zein da beak kenduta. Nik kenduta esango nituzke beste denak, baina beste denen artean pixka behar bat aukeratzeko eta zure adina neukaneko begietatik, nik askotan esan izan dut Jose Agirre eta beti miretsi izan dudalako batez ere, beste mila arrazoi izan litezke, baina geneukan adin diferentzia tarteko ze hurbila, ze goxoa eta ze umoretsua eta ze parez pareko harremana asmatzen zuen eta ze transmisio sena zeukan. Eta gainera bertsolari bikaina eta hizkuntzaren ezten guztiak menperatzen zituena. Orduan, zure adina neukaneko begietatik Jose Agirre eta gaurko begietatik ere bai. Elkar seinalatzen hasi zarete eta zuek zarete susmagarri nagusiak. Zuen artean, segidian arituko zarete traidorean nor izan ote den asmatu nahian. Hemen hor da traidorea, teoria dotorea, aira da pedantea, katxinek du sortea, ni ez naiz hori seguru, oin gaudela buruz buru, uste dut dela aira, bai seguru, bai da, beti du umore ona, beti dio dela broma, baina lortu duzua, ta nolako pausua, zua lortzeko nik uste, egin du zerbaiten truke. Hau dau naturaren fana, beti gainean darama, txandala edo pijama, kirolezkoak andana, bera baita ipia, ez du buru txikia, baina da txori burua, galdu izan du burua, ez da ogen segurua, begiratu ingurua, nere ustez da katxin, barkatu nik dut jakin, beti zabiltza berdin, mahmarka eta ezin, segur zaizu eskapatu, ejan behar nuen barkatu. Orain ni omen laguntza auke jatzeko eskusa, hau da horren optimista eta egiak irrista egin dio akaso, ta airarekin kaso, honek orientazio ona omen duta ez da broma,
baina aberastegina joan da, ark zuen pozima eta kontatu dio, zerbait zuen medio, akaso irabaztea taldearen desgastea, baita nahiko arroputza beti behar du laguntza, ja eser gaitezela, hobe dugu horrela, ahal dugun bezala. Zukupela bazera zer ote da bera, Zatoa dela esan dut nere arabera. Batek erantzun eta bestea galdera. Keba botilakoa eta gran reserva. Hori zen piroporik piropo gorena. Edo bedere nola hartu nahi duena. Baize zartzen doala zen nion problema. Zure ardo batzara krian zaudena. Bai zentzu bikoitza horrexegatik zen. Eta esan ezazu ardo txuri izen. Keba txiste txarrik nik ez detenten ditzen. Bai anitxar hori hobetzeko naizen. Irurotan nor da gaur kilometro zero. Hori ni izaterik etzazu espero. Ni aspaldi naiz bide guztien bezero. Txapi izango litzake ia hemen balego. Keba zegama dugu erdi Arizona. Pistolero desente ibiltzen den zona. Eskopeta kargatu baten hotxen sona. Ta kilometro asko dago handikona. Etortzeko askota joateko gehiago. Ze bueltan ese batzuk sortzen dira, klaro. Ta gainera bidean kupelik ez dago. Gau ez etzaitez pasa segura zarago. Lasai basurde batzuk agertuko dira. Ta ez dira egoten ertzetik begira. Igual zegamarren bat berotzen ari da. Txapik esango luke kopetean tira. Zegamarri xelebre bat data aparte. Bai baina humorean soberan daukate. Ez alperrik beleen izena dakarte. Nola ipini dute zubeldia alkate. Oberik etzegoen ta hortik pentsatu. Ez zeukaten herria nor gehiago zentzatu. Igual nahiko zuten ez giroa tensatu. Eskerrak ez zutela elizara sartu. Sustraizu alkatetzat aurkeztu bazina. Herri hau zer litzaken ezin imagina. Asiron eta biek nolako mitina. Nafarron presidente nahi zaitut jakina. Naparroan izango banintz presidente. Upenen legoke infarto desente. Ta geroa bainere hile denak tente. Igor alkate bazen ni izan ninteke.